Egunon ekipo, egunon neskamutilok, aitama, tagainontzekok, ipuinen egarri zarete? Ba, gaurkoan kontatuko duguna, izugarri gustatuko zaizue. Beldurrezkoa da, baina badu beldur txikia eta parre handia. Prest, hasiko gara, nola zen, eskuak aurrean, eta esango dugu, kukua, kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, mingaina atera, eta zuloan gorde. Rizras, ni kontari eta zuek entzule. Paziren behin bianai, etxe txiki batean bizi zirenak. Txikia eta handia. Handiak izena zuen Roman. Eta txikiak Romin. Eta gure txikia nahiko beldurtia zen. Berez beldurtia zen. Eta nahiari gainera, handiari, izugarri gustatzen zitzaion beldura eraztea, ezta beldurra sartzea. Orduan askotan gure Roman eta gure Romin antxe, elkarrekin, baina ez oso fin. Haien etxetik gertu basoa. Eta basoan, imaginatzen duzuen bezala, antxe sorgina bizi zen, baina sorgin gaizto hoietako bat. Sorginari deitzen zioten, sorgina letagina, sekulako letaginak, bazitulako zorrotzak, eta ikusiko zuek ero zer egiten ote zuen letagin hoiekin. Eta ara, egun batean, gure Romin aspertuta, handiaz, anaia handiaz, aspertuta, handiari esan zion, nazkatuta nago beti esaten diazu txikia naizela, eta beldurtia naizela, eta kakan arrua, eta xapa burua, eta zekizema gauza itxuzi, eta mikrobio eta bakteria. Tanik, egunen batean, deskuidoan harrituko zaitut, erakutsiko izu ze usartan naizen. Esan zion, hola, bote pronton. Eta handiak, Romanek, orduan erantzun, benetan erakutsi nahi diazula. Ez etzetorri nerekin batera. Sorgina letaginaren etxera. Eta zegin zuten, joan ziren bai ala ez. Zue joango zineten? Baue joan ziren. Aurretik gure Roman, patin patan, patin patan. Eta atzetik gure Romin, patan patin, patan patin. Basua gerota estuago, gerota ilunago. Eta gainera euri tantak ere hasi ziren, patin patan. Patin patan, azkarrago, gure Roman. Patan patin, patan patin, patan patai, gure Romin. Eta barra barra hasi zuela, orduan txea aurkitu zuten, berde koloreko etxe bat ola, nazka pixkate baten zuena. Neko likitsua ikutu ezka, pegatzeko mokoa. Eta zegin zuten, atea jo, ala etxera itzuli. Sartuko gara, bai, bai. Enga, ez den besteako izango, eutxi beldurrari. Antxe, gure Romanek, handiak, esan zion txikiari. Oain sartu ere egin behar du, ez da, aski izango atea jotziakin. Bale, kan-kan-kan, gure Roman. Kan-kan-kin, gure Romin. Sorginen etxe guztien zarata, soinu bera dute. Lehen da bizi, beso bat ikusi zuten, luxe-luxea. Nortzuk zarete! Ni Roman, ni Romin, pst! Pixak alde egin, ui, saltu ikote, afaltzeko ordura iritsi zarete, saltu, sartu, eta afalduko zaitu, afalduko duzu, iso, txotxolita. Sartu ziren, mai baten inguruan eseri, eta etxe ilun hartan, mai gainean zegoen tarta, marrubizko tarta, berde kolorekoa zen. Gure Rominek etzuen oso ondo jaten, eta esan zuen, zer du tarta horrek? Ze izango du ba, gauza honak, barazkiak eta lako gauzak. Plastikito, plastikito ez du jango. Jantza zuzuk ere txotxolo! Eta ara, Romanek, mauka, mauka jan. Baina Rominek, busketa txiki hauen sartu, eta intzen, puf! Anaia handia, Roman orduan berialakuan, logaletu eta hoi gainean seko gelditu. Rominek hori ikusita esan zuen, tartaren gatik izan ote da. Bueno, bikote, nekatuta zaudete ez da. Hemen txe badut logela txiki bat, zuentzako moduko, sartuta goxo-goxo login gaduzu. Haundia erdilo, antxe hoe haundian sartuta etzan. Ta gure txiki esna, hoe txikian sartu, lo hartu nahi, baina ezin, ezin, eta ezin. Sorri maten etxean ziren, zuek zengo zenukote babestela. Eta hortxe. Bomba, batea itxi, eta Rominek orduan pentsatu zuen, hau ez da leku segurua izango,
Zeote du basorgin honekela honetan begiratzea noa. Kandela aurkitu, kandela piztu, dan ikusi zituen kutxa txikia, ertaina eta hundia. Ta zein ireki zuen lehenengo? Txikia. Niui! Zer da hau, sorginaren gauza magikoak. Zer da hau, horrazi magikoa. Agian zorriak entzeizu betirako behin horraztu ezkeo. Kordeko dut. Tau zer da? Xaboi magikoa. Behin dutxatuta betirako, segur hortarako balio duela. Labai magikoa. Aragila berak mozten du bakarrik, seguro. Gordeko dutena. Ui, sorgina badatorrela. Kandela itzali. Ondo itxio. Zea kutsatxua eta hoean sartu. Lotan alzaudete. Gure Roman bai. Da Rominek. Ni ez. Nolatan ez zaude lotan. Gosea. Gosea! Oain zen egizu ba. Ingo zen irake ensaladilla eta patata tortilla eta... Eta empanadilla, ez? No katxilama. Txotxotxo. Sorginak aserre alde egin. Eta ordan Rominek kandela piztu eta ireki zuen kutsa er? Tania, tartu zuen sustu ere, er? Tania, zeote dago kutsa ertan honetan? Ui, arropa! Nire neurriko arropa. Zergatik ote du umeen arropa? Ui, hau ez da ez, ez da gauza normala. Ui, bat horrela. Nien, lotan alzaudete. Haundia bai, sekolo, txikia ez. Ni ez, nolatan ez. Janariaren zain intzelako. Mentxe, ze bota diozu piperra, ni piperrik ez du jatzen, eh? Pirrelera ematen dit, segin piperrak entzera. Kaka xarra, gainera mizkina. Ui, aldegin sorginak aserre. Eta orduan kandela piztuta berriz ere ireki zuen beste kutsatxo bat. Oraingoan, haundia, ta sustoa ere, alako xea, haundia, haundia. Kutsa haundian, ilea. Eta ezurrak. Ilea eta ezurrak. Ui, umen arropa, umen ilea eta umen ezurrak. Roman, sorginak umia jateitu. Baina Romanek ez zuen esnatu nahi. Ez dute eskolara joan nahi, lerdea zerion. Roman esnatu txotxolo jango gaitu! Roman esnatu lehioa ireki eta bi anaiak korrika hasi ziren basoan, antxe ilunpean. Baina orduan, sorgina azaldu zen. Nii, lotan alzaude. Uin, baina non zaudete? Non ote daude, ume demonio hauek. Korrika ikusi zituen antxe, berak ere jantzi zituen korrika aiteko zapatilak, eta korrika batean sorgina, arrabatuko zaituzte, eta arrabatuko zaituzte! Eta Rominek gogoratu zuen gauza magikoak bazituela. Xaboi magikoa, baietz buruan jo, eta puf, seko geratu, puf! Xaboiak lurra ikutu, eta aparpila bat sortu zuen. Eta antxe, gure sorgina irristatu, puf! Irristatu, gorputza bere lekuan kokatu, eta berriz ere korrik hasi zen. Arrapatuko zaituztet, arrapatuko zaituztet! Aber, horrazi magikoa, baietz begitik sartu, txu, puf! Eta horraziak lurra ikutu, eta antxe, pium, pinuak sortu ziren. Baina gogoratzen, nolako letaginak zituen txorro-txorrotxak gure sorginak, antxe kras, suez guztiak moztu eta aurrera jarraitu. Arrapatuko zaituztet, arrapatuko zaituztet! Labain magikoa, ea ipurrian txiste egiten jodan, txopuf! Baina ez, labainak lurra ikutu eta sekulako zulo sakona sortu zuen. Ta sorginak konturatu gabe, bertara erori. Sakona. Haundiak txikiari esan zion. Romin, bizia salbatu diazu. Eskerrak anai txikia zaren. Bueno, txikia bai, baina ikusten. Bueno, mendik aurrera, nire anai haundia zarela esango dut. Elkez horrik esan, enai zinioiz haundia guai izango zu baino. Baina esan dezakezu ertaina, nahi baduzu. Ta bain, haundia eta txikia askoz ere hobeto moldatzen dira. Baina neska mutilok zuek lasai egon, ez duzu olako erakustaldirik, olako demostraziorik egin behar. Beldurteak bazaete, bai izan beldurtiak, denok behar ditugu beldurrak. Bestela, berehalakoan bukatuko zen pelikula, gure bizitza alegia. Beldurrak askotan salbatuko gaitu, orduan lasai bizi, beldurrak eta guzti. Eta, katu, ipuina eginda, bukatu. Aio, gero arte, hau peluxa da. Mau, mau, mau.